ze ekitaldirekin hasten da Donostiako danborra da. Ze ekitaldirekin hasten da Donostiako danborra da. Adi! Donostiako danborra da, aste nagusia, ez dakizer eta bakizer. Zein ekitaldiarekin hasten da? Bai? Danborradarekin. Osea, Gasteizko jaiak zekin hasten dira. con Celedón. Hoi da, Donostiako danborra da zekin. Gaueko Zera danborradarekin, galdetu? Konstituzio plazan. Hori? Baina, ze ekitaldirekin hasten da. Bai, danborra da dola, bai, Donostiako danborra da, baina ekitaldia zekin hasten da. Kaixo, euskara bakizue? Ez? Euskara, no? Neska politxa. Horrela lan egin leike, horako emakume politik ere xanti. Kaixo, barkatu. Zein ekitaldiarekin hasten da, mesedez, zein ekitaldiarekin hasten da Donostiako danborra da? Zein... Bueno, 3 minutu pasata ya. Bueno, nora joan zaigu aitzi behar, nun dago? Teno, korreik atera da, ahortzen dago. Zeinekin? Venga, Donostiako danborra da, ze ekitaldirekin hasten da. Hoi da galdera. Kaixo, bakizute zein ekitaldiarekin hasten den Donostiako danborra da? No, perdón. Batzuk erraingo dute, kainuikada batekin, beste batzuk... Paso, bai? Edo danborra da zeu zer esan? Bota esan beste zer. Galduko den badet? Ez baina berdin da, gaizki esan edo paso, bota... Pues bai, gaueko danborradekin Konstituzio plazan. Denbora! Gaueko danborradekin Konstituzio plazan. Bai, hori bada. Danborra da bada. Bai. Eta jende asko ikusten, eta gizasemeak, eta emakumeak, eta antxe jantzita dotore, Konstituzio plazan, alde zarrian, hori dena bai. Baina galdera da, ze ekitaldirekin hasten den. Desfileekin? Ez, bandere igoerarekin, eska, bandere igoera. Artistikoa naiz. Oso momentu politia da, gaina, antxe alkati, antxe balkoian dagoela, eta... Egia da.